Estatu Republikin Nire kutena zen gerria azte nebak fretera erunda entzitzunen hemen eusen milizianoko. Republikin gauza dektorik, milizianoko. Antonia Ondarrundu euen, da eskendu bakin, 3 urtien Antonia Barrerik. Eskendu bakin. Ze, hain erreketiki, da, gu hausen nazionalistakin edo, mentiko. Bitxarti hor zera berritxu, da eskendu jakinaren barri. Bai batera, oseak toketatzakeen gerrarako tie, bitxi batera. Batako itxik eta bestietik edezatzea. Da, batako zen, bitxe jun bizen batera. Da, batera jauteko guen, batak ez da izan bat, ez bezaire azte bat, da bestie, amarre ez da. Voluntariz juruz gara. Da, hori Rufinok juzan, voluntariz hori zehatzi. Baina gero zatean gehiza eritzakela jungo, egun baterako, zatean gero. Mendizan eguen, frente bat. Horro, zerin... Azterrikan. Azterrikan ez. Kalamendi, milioi. Milioi. Da, geldetzu zen berretxu erdezen. Da, amotoko kezaben, ia altu nahi lebiziko dara eta ia geldetzuko badauzu berretxu amoton. Berretxu joan ia amoton geldetzuko badauz. Da, gugauz eukidu zen, bazarre bi. Da, motila jurzinik gerraran, geldetzu gine haitxaz, ala bite zemi edo. Ala nete gaztiago ez zemi, Tomas, geldetzu gine. Horixe esaten hau, Ondarruko guztuzek edo Berritxoko guztuzek amotak hartuaz. Eta gugauko zen bazarre bi. Nebak jursin soldau edo gerrara eruztuen dien. Gure haitxe, neuaz, bateuen gizuna gerran, bostumeaz antra bat. Amuan. Amoton esaben, ase, hainbete lekurik urreni ausutei bateken hartzeke hartuko ganokoz. Gure etxek esatzen, horretan neuk hartuko txitu. Gana duke bai, amu haumikin bai, eta Andrei bai, eta danak. Burdize bai. Burdize. Burdize nekarra ez zituen. Oiek eta... Zaharra hau gure etxi, zaharra hau. Da, kuartuk eta zaharrak eta mueblerik eta beza, beko azue. Da, ala ekartzuen euren etxeko mueblik. Da, geuren jauzien, hile bizen izitekun 3 urtie, 13 arte gerri. Amoton alkatie honzan, Pedro Mari. Ezetan bezekule sartu bezana. Eta beste batzuk, listotxu hauek, zautzen ari, Pedro Mari, hamendek aurra alkati zeuzion zen. Nik alkati, ez dakit nik izan eta alkati nik solutu motibina ez dakit ez. Ez zu firmi bakarrik. Altxaz
geuken gu beste dana, superroi bakarrik. Da, eiben, ase firmeagatik, afusilau Pedro Mari. Hori alkati hiltzan nien, afusilau ben nien. Bategatek horreli Kineron Andrite, kuñatie, muy eusen horretan, tabernie harta. Bategatek abesautzen, Pedro Mari hilabe, eta urrengo kuseun esango da. Farola hartu, eta bizek horra, oletatik txusen urrutizetara. Urrutizetara ez datzela. Pedro Mari hilabe eta urrengo gauri ezauzte, hitzen badabe, Pedro Mari zeu gaitxikilde, guri zeu gaitxikilde da. Orduan txarrin mobidu ziren, ezaren hilbei behin, kapsunan neuzuz. Gugu zen duen ezerre, orduan ezerre ospatzen. Gabon apez? Frente nien gego zen zerak eta beti gauza tresnik entzuten. Gabon apez. Haitz eta aiztabi. Eibien orduan zen telefonorik ze alakarik da. Elegitzoko alako bat da itxuen, zelan antxe dagoen, frantzuzko antxe dagoela gaixoak. Haitxe segitzen alabe biaz guzan, eta hitletako ben. Deporzion eula zautzen egin gure txek ezaban nahi ikusi. Hilde ezaban nahi ikusi, benen zeni. Gero haitxe be ezaban haixen aizabe bakarritzi, hori ondarrunen onzuna urte asko ikusi barik ikuiban, eta berak nahi ban joan, baina bakarrik egiten bezanan atrebidu eta ikusi barik torzi. Urgo eta akortatzen nire, etorri zanen gurantxen negarrak antzutu zen, nite neba gazti hau egon ginen behize batzen kordan. Nahi kordan zematortzeko konitxoak. Tonzekiko esan amairu edo eta. Etxera gerria amaitzute gero. Gerria amaitzute. Hane ondako etxera etorri ziren, da barrezek eruezen egin, gerrane ondako etxera etorri ziren. Akordu dezate, Ailuztiko etxe bat, Ailuzti baino ondantza, lekitxo partera, eta etxandik bat, ez da etxe. Angozie da zapanzio zen. Geure nebia zeura. Jauzin haitxe eta tio. Hasi mutiten barriak etxan. Rufino gazatzen, haintxe gozara eta bomba batek zertu gozara, bomba batek enterra gozara. Eta gelditzu zila, kapailana, bera eta beste bi edo, hiru edo, eta beste danak enterra zila. Desagertu indi gozan hori. Desagertu amoto no inzan ez errexakorik, ez enterrerik, ez besterik, ez nahi, desagertu izalako goitxuku.
Horrexe desagertu selekzion amotu bakar. Ba, osea, Esker zenbat, ase aituztik unaitzerik, zenbat, bombik enterretatzitxun, ametxe hondak egoaz baina ez da gertu, eta ametxe izan. Nire nebi hilera egon zanako zanik. Ahu da, are jauzien, bera, aldo zorroko bai, baina arre brauzen, antzoroko bai, atrian edo, Adrian behir izan, gerran. eta atorda zintzen horretan. Desain bete barru. Soldauko desain bete barru. Ingoen, dakoto arraskara batzuta, proportzioa egon zein danak, fusilago gizien zira.